Aste honetako poliedroak bat egingo du korrikarekin, bi zentzutan, alde batetik, bertuko dugu giroa, ze aste honetan egitasmoak zeharkatuko du aiaraldea, eta bestetik, ekarriko dugu, korrikak ekarriko duen aldarrikapena gurera. Aurten, korrikak, nolabait, azpimarratu nahi izan du, Ipar Euskal Herrian gertatzen ari diren borrokak. Eta horretarako, guk aiaraldear baten bitartez, joko dugu, ara, euren borrokak ezagutzeko. Hitz egingo dugu Jon Urkijorekin, berak parte hartzen du zehazkan, eta bueno, ba, azterketak euskaraz lortzeko borrokan aritzen da, eta berarekin mintzatuko gara, ez bakarrik, gatazka horri buruz, baizik eta Ipar Euskal Herriko egoerari buruz orokorrean. Jon Urkijorekin mintzatuko gara orain. Jon, berez, laudiokoa da, baina iparralden bizi da, eta guretzat, bueno, ba, aukera ezin hobea zen, berarekin mintzatzea, ba, iparraldeko euskararen egoera, aztertzeko apur bat, nolabait, korrikaren aitzakia baliatuta. Jon, esan bezala, zu, laudiokoa zara, iparraldera bizitzen joan zinenean, ikuspegi bat zenuen, egoerari buruz, eta orain besterakoa duzu, ezta? Bai, egunon guztioi, bai, ara, hori, azken finean Ipar Euskal Herrira arabatik, laudiotik, ba, askotan etorren ezen pertsonat izan naiz umetatik, herri urratxera edo familiarekin edo bideiatxera, baina nuen sentsazioa zen ikastolako kantuetan ere, kantatzen nuen asko Ipar Euskal Herriko kantuei buruz, bagenituen irudi bat edo bagenuen hemengoari buruz, baina gero hemen bizita egia da errealitate ba, ba asko aldatu zaidala. Azteko eta behin umetan etortzen entzenarik duan horitzapena da, euskera eta ez nuela ikusten, herri urratxen bai, argi da, baina gero gurasoekin eta familiarekin etortzen entzelarik, bebanduan oroitzapena da, dena frantsesez zela, tokin izenak frantsesez zirela, herrien izenak eta bai, bai ikastolan ikasita edo etxean entzun da, banekien euskara zirela, baina egia da, nuen irudia, eta gero orain hemen bizita dudan irudia, guztiz aldatu dela, ikasi dut hemengo historia zein den, ikasi dut hemen nola egin duten, azken finean hegoaldean, frankismoa bizi izan genuen, gerra zibila bizi izan genuen, Primo Riveraren diktadura eta hori guztia, eta orduan euskerak zuen zapalkuntza hegoa Euskal Herrian eta ezaguna zen, ikasia genuen, baina hemengoaz gutxi genuen, eta gutxinekien, behintzen pertsonalki ere oso gutxinekien, eta ara, orain kontziente naiz hemen gertatzen denez, eta zuekin partekatzeko ba, gogotsu. Bueno, azteko, zure lana da nolabait abia puntua ere, euskararen zapalketa ezagutzeko, ez da? Bai, badira 8 urte aurten ikastoletako irakaslea naizela iparraldean, urte batez aekan irakatsi nuen, ikastoletan hasi baino lehen, eta ara, adibidez aekan, ez dakit laudioko bai, zera, herri euskaltegian, edo aekako euskaltegian, zenbat ikasle dauden, baina nik oso ikasle gutxi nituen hemen adibidez. Gogoratzen naiz, formakuntza batzuk ematen nituela, de agurtzain izateko pertsona batzuei, eta baziren agian 12 iparralde guztitik bakarrik taldean. Ez dakit, ara, hango errealitatea zein den, hemen aekan oso ikasle gutxi zaudela konturatu nintzen, eta gero, zehazkan sartzean, hasieran ematen du, ala, ikastola pila bat dago, eta ematen du, ala, herri askotan, batez ere Lapurdin. Lapurdin eia herri bakoitzean, ez herri guztian, baina eia herri bakoitzean badago ikastola bat, ala ere, edo bentsat eskualdeka bat seguru, eta horren, ematen du pila bat dagoela, baina gero umen zenbaketa egiten baldin badu orokorki, lau mila baino pixka bat gehiago bakarrik da, eta hemengo populazioa 300.000koa da, orduan, ara, ez dain esan guratxua euskadun kopurua, eta hortaz konturatu nintzen ere, hasi naiz lan egiten ikastoletan, fizika, kimika irakaslea naiz, eta ia izan dituan ikasle guztiak, errekonozitzeko gai naiz. Eta pasadira, baina ez dira inbeste izan ere. Eta bueno, nolabait horren arira ere, eskuntza, izkuntza, aurtengo korrikak hartu du iparraldearen borrokaren lekukoa, ba korrikan jartzeko. Azalduko diguz apurtxu bat zein izan den testu inguru hori? Ados, beraz, badira bi azterketa ofizial hezkuntza mailan frantziako frantsiar eskola sisteman egiten direnak,
eta orduan guk ere egiten ditugunak. Bat da zuen selektibitatea litzatekena basoa, eta gero badago han egiten ez den froga bat, garaian ez duen rebalidado olako zerbait egin uste dut, baina atzera egin zuen Espainiako gobernuak, hemen egiten dena da eskola ziurtagiria lortzeko DBH-3 urtearen bukaeran, egiten da beste baloketa bat brebeta deitzen dena. Eta orduan, badira urteak eta urteak eta urteak eta urteak, bi hamarkada gutxienez esango nukenik, badela borroka bat zehaskatik eramaten dena basua euskeraz izateko. Lortu zen brebetako matematikako eta historiako frogak euskeraz idaztaraztea, garaian zeuden historia, matematika eta frantsesa, eta orain frantsesa frantsese zen eta besteak euskara ziren, eta basoan matematikako froga ere euskeraz egiten zen eta zen oztopo handirik egoten. Azken erreforma batzuk egin ditu gobernuak, basoa erreformatzeko eta kolegioko hor brebetaren erreforma ere egiteko, eta horrek ekarri duena izan da, atzera kada handi bat eman dela, hizkuntzari dagokionez, orain baso guztia frantsesez egin behar da, brebetan zientzia gaia gehitu zen, lehen urtean utzi ziguten zuentzen euskeraz, baina gero esan zuten ezetz, eta horrean, pixkatu lertu barna da horrela asko nahasi gabe da, hasieran basela baso euskeraz borroka bat, brebeta euskeraz egiten zelako, eta orduan, basoa ikaslek prestatzen zuten urte guztiz manifestariak egiten zituzten, ministeritzarekin bilkura asko egin izan da, Bordaleko Akademiarekin bilkura asko egin izan da, saiatzeko dena euskeraz egiten, baina ez da inoiz lortua izan. Eta orain gertatu dena da, brebetarekin zientzietako froga frantsesez emanez, hor bultzada handi bat eman zen batez ere Baxe Nafarroako kolegiotik, Manes Erdo Zientzi Etxart kolegioko gurasoek eta irakasleek hasi zuten dinamika bat. Manifestaldi bat egin zen Donapaleun lehen aldiz, manifestaldi horretan bildu ginen zehaskako ikasle edo guraso, pixkat zehaskako familia guztia manifestatu ginen, okupatu zen ere garai horretan azterketak zuzendu behar ziren zentroa, ara, gure lema zen, gure azterketak baitu dituzte, eta orduan, ara, okupatu genuen pixka bat azterketak berreskuratzeko, eta borroka pixka bat brebetan horrezi zen. Egin ditugu, ara, hegoaldean uste dut ikastolen elkartearen borrokak eta beste garai batean eman zirela. Nik badut sentsazioa hemen ikastoletako irakasle izan da, oraindik borrokaren parte bat sentitzen naizena. Hau da, ikastolanetan ere hegoaldean badago zer egin eta euskararekin biztan da hegoaldean badago zer hobetua, baina hemen egia da ikastolako guraso ikasle edo irakasle izateak badu beste konotazio bat eta ara, mobilizazioak urtero egin behar dira, izan dirua lortzeko, izan hizkuntza eskakizunak lortzeko, eta hor, azterketen inguruan lortu zen presioaren bidez, eta presioa zen nahi dut, joan akademietara, okupatzera, manifestazioak egin, interpelatu ministroa, okupazioak egin, okupatu gauetan eta egoitzak, ez da manifestazioak egin bakarrik, hau da, urrunago joan da, polizia agertu da, hau da, izan da nahiko egoera bortitza, eta lortu da zerbait, behintzat berbetako froga euskaraz osorik egitea lortu dugu, kakotxen artean, ez da azken urtean berriz eman diguten, baina, pixkat testu inguru hori da, eta orduan, basoko borroka bazen jada, brebetako borroka sartu zen, eta orduan zehazak erabakizuan zen, azterketa guztiak borroka berean biltzea, eta horretik azterketak euskeraz dinamika sortu zuen. Dura bi urte terdi iru, olako ez dakit dena gogoz, eh? Eta orduan, azterketak euskeraz helburua da Frantziako gobernuari esatea, gu euskaldunak gara, guk euskeraz ikasten dugu, eta guk nahi dugu ofizialtasuna gure frogak euskeraz egin alizateko, borrokaren funtsa hori da. Gainera, bueno, aipatzen zenuen, zure iritsi artikulu batean, zera, borroka hau badatorrela beste oldarrali baten erdian dela, bueno, epaitegi konstituzionalak adierazi duela egiten duzuena ez dela legala, ez da? Bai, izan da, azken finean hori izan da, hori ez dator Euskal Herritik, hori badator Bretaniatik, ze azken finean, hizkuntza gutxituak Frantzian ez dira ofizialak, eta badira, bada Euskara, bada Bretoia, bada Kortxikera, badago ere Oksitaniera, badago Alsazian, badago beste eskola mota bat ere, orduan, bagara diuan,
Kalandreta, Kortxikarren izena ez gogoratzen nola zen, bestena ere ez, eta zehazka, azken finean bagara Frantziako estatuan hizkuntza gutxituetako ikastolak edo eskolak immertsioan irakasten dugunak. Hau da, gure ikaslek adibidez, lehen hezkuntzan umeak edo aurre hezkuntzan sartzen direnean, ez dute frantsesik entzuten. Dena euskaraz da. Frantsesa da pixka bat aurrerago eta ja gero ba hori, DBH heltzean badituzte betiko gaiak, hori ez da aldatzen. Gauza dena da Bretainiako ministro batek, ez barkatu, Bretainiako parlamentari batek eraman zuela Frantziako gobernura lege bat eta legea onartu zen, bazen hizkuntza gutxituen eskubideen aldeko lege bat, behintzat hezkuntzan mailan. Goratu behar da ez dela ofiziala Frantzian euskara, ez bretoieraz ezer, baina behintzat hezkuntza mailan lortu zen zerbait egitea. Eta hori zen molak legea. Gauza dena da legea onartu zuen parlamentuak, baina gero epaitegi konstituzionala joan zelarik hobespen bat egitera legalki, ba, Espainian gertatzen den bezala, epaitegi horrek erabakizuna izan zen, lege horrek hartzen zituen bi artikulu oker ez banaiz ez zirela konstituzioaren barnean sartzen. Eta orduan legeak gutxi gorain esaten duena da inmertsioan irakastea ez dela legala Frantziako estatuan. Ez nahi duena da D ereduan irakasten dugu guk, egiten duguna ez da legala. Eta orduan ez dira etorriko ikastoloak izteraz, ez dut uste beste konfrontazio bat nahi dutenik hemen zabaldu. Baina ara, orain badituzte pixka bat eskuak libre gurekin nahi dutena egiteko. Orduan, momentu batean, erabakitzen badute, ba, tentsionatzea egoera, astreketetan, oraindik eta gehiago, frantses gehiago sartuz, be, badute hori, paper hori eskutan, esan ezkal kontuz, Bai, eta tresna orduan, bat ba, pixka. badutela. Bai, harrapatuta gaudegu, daude bretoiak, daude kortxikarrak eta guztiak. Eta gero, nolabait, testu inguru hori ulertzeko, jakina Frantzia jende askoren buruan, ba, bueno, iraultza modernoaren, demokraziaren, bueno, aitzindariak, nolabait, baina gero, gertatzen dena da, hizkuntza gutxitu nituen ez dutela sinatzen, eta gero, ekonomikoki, Ipar Euskal Herria badago kolonizazio egoera batean, ez? Hau da, ez dauka zentralitate ekonomikorik berez, ez dauka berezko jarduera ekonomikorik, orduan, turismoaren eta bueno, kanpoko eragileen esku dagoela bizitza sozioekonomikoa iparralden, ez da? Bai, ez dakit horre, aipatu duzu Frantziako iraultza eta hor bazen liberté, égalité, fraternité sortu zen ara, giza eskubideen eta karta eta hor ere idatzi zen justu hori baino lehen eta badaukagu zerbait oso aurrerakoia bezala garen eta arazoa dena da horrek ekarri zuena izan zen bai, monarkia kentzea, privilegioi kentzea eta gertatu zen, baina horrekin batera gertatu zena zen azken finean estatu liberalaren sorrera eta estatu liberal horretan hegoaldean berdina izan zen gertatu zen amortizazioekin gero karlistadetan, gertatu zena izan zen, azken finean lurjabe pribatuak potere hartu zutela, liberalizatu zela guztia, eta Ipar Euskal Herrian lur asko, bazien lur komunalak, laborarien lurrak ziren, eta ja da momentu horretan, bo, lehenagotik ere hasia zen, baina momentu horretan orduan hemengo jende askok bai, bere lurrak galdu zituen. Azteko eta behin. Hau da, iraultza hona izan zen, behar bada, demokratikoki esango dugu monarkia kentzea ekarri zuelako, baina gero, ba, egu bezalako herrientzat, ba, zuen ekarri hori, zenta azken finean, frantsesaren ja, zabaltze bat eman zen, hori batez ere 20. Mendean aurrerago izan zen, baina ara, estatua, Frantziako nazio estatu bat sortu zen, agian lehen bakarrik erregeak markatzen zuena, baina hori ja, konstituzioak, frantsesaren importantzia, holako gauzak sartzen hasi ziren, eta hori izan zen jada guretzako euskaldunontzako izan zen ja galera bat. Gertatu zen bezala hegoaldean 50 urte beranduago karlistadekin. Konparagarriak dira bi egoerak. Gero, ahaztu dut galdetu jasuna Aitor bigarren partean, azken finean esten zenuen, noratan heldu garen ona hori nahi duzu jakin, zertan garen gaur egun hemen hori da? Bai, hori da. Orduan, ara, hemengo gizartea, kenduta Baiona, Angelu, Miarritze, alde hoiek, non pixka bat hiritarragoa den,
Hemengo gizartea izan da gizarte laborari bat. Eta ikusi behar da adibidez, Donibane Garazik baditu 2000 biztanle. Hau da, bada hiriburu bat, zazpi provintziatako bat, be 2000 biztanle ditu bakarrik. Maulek ere izango ditu ez dakite, hor gogozari naiz. 3000 du izango ditu, eta hemen badira herri pila bat, baina herriak oso txikiak dira. Tuan, ulertu behar dena da gizarte bat, gizarte rural bat, egia esan, eta gizarte rural horretan euskara zela hizkuntza bai ala bai. Duela un urte hemen euskara zen hizkuntza nagusia. Lapurdin ere bai, baina nola Frantziako hurbiltasun gehiago den eta gero ekonomikoki begia da Baionako portua beti izan da importantea, hemen beste hizkuntzak gaskoiare bazegoen hemen Baionan, beste hizkuntzak batez ere frantsesak bazuten garrantzi gehiago, baina ulertu behar dena da bestela kenduta pixka bat hemen Lapurdiko kostaldea guztiz gizarte euskaldun bat. Gertatzen dena da, eskola oraindik ez zela ingaratua, bazen transmisio familiar bat egiten zena, kaleko hizkuntza zen, gero eskolak momentu batean, pixka bat asimilazio prozesu baten baitan, hegoaldean frankismoan gertatu zen bezala, frantsesa inposatzen du. Eta orduan gertatzen dena da hemen, umeek ez dakitela frantsesez, ez dakite frantsesez. Eskolara joaten dira eta eskola frantsesean, behazten dira zigorrak, badago Bizkar Zoro pelikula atera berri da, ez dakit Laudion pasa duten, uste Ba, dut Amurrion baietz. Bai, hori da, eta pasa Laudion dutela. laster. Eta ara, film hori ikusteko aukera balin baduzue, film horrek adierazten du bisualki gertatu dena. Ez nahi duena da, artikuluan idatzi duan guztia agertzen da historia batzutan kontatuta. Eta horregatik oso interesgarria da pelikula. Zenta da, benetan bisualki ikusten da hori guztia. Orban, eskolak egin zuena izan zen, umei esan, hemen Frantzian zaudete, eta hori da gainera aldaketa bat, zenta Euskal Herria kontzeptua ez dakit nondik datorren, baina hemengo euskaldunak ziren. Hau da, baiek ez zuten agian estatu kontzientziarik, hizkuntzarekin zuten lotura zen euskara eta horregatik zen euskaldunak. Eta horregatik, ba, loturak zeuden Sarako biztanleen iparraldean eta Baztangoen artean edo bera edo nahi duzuen guztia, denak euskaldunak zirelako. Bazen muga bat, oraindik dagoen muga hori, baina bi aldetan denak euskaraz mintzo ziren eta euskaraz mintzo dira oraindik ere. Gauza dena da, etorri zirela, eskola frantsesa inposatzera, umeek ez ekiten zertzen, Frantzia ez ekiten ezer. Umeak euskaraz mintzo ziren, ezen besterik. Eta gero, antzeko hor, 20. mende hasieran gertatu zen, eta hori bai da oso diferentea Ego Euskal Herria eta Ipar Euskal Herrien artean, Ipar Euskal Herriko estatuak, Frantziak, bi mundu gerretan parte hartu du. Eta bi mundu gerra hoietan, egin du erreklutamento orokor bat. Lehen mundu gerran, Ipar Euskal Herriko gizon gazte gehienak, insumiso joan ziren asko hegoaldera, hori ez da inbeste kontatzen, baina gizon gehienak bidali zituzten gerrara, Frantziaren alde borrokatzera. Eta ez ekiten frantsesa ez askok, baina joan ziren Frantziako insignekin, Frantziako banderaren alde borrokatzera. Eta undak hil ziren. Noski, Frantziako erroiak bezala salduak izan dira gero hoiek hemen. Frantziaren alde hil dira. Eta orduan, hemen ez egon kontzientzia nazionalik, hori, Euskal Herria kontzeptu hau zut, Sabinoaren, ez dakite, hor ez dute okertu nahi, baina Sabinoaren zerbait da, ez da inzaharra dena, eta hemen ez egon mugimendu hori, esan dezagun, hemen euskaldunak ziren. Ara joan, itzuli ziren, eta bat batean, ba, herrietan, bandera frantsesak jarri zituzten, Frantziaren alde hildakoen monolitoak daude toki guztietan, eta horrean, bazen gizarte bat, euskeraz mintzo zena, eta batean Frantzia dutena. Eta orduan hor gertatzen dena da, buru jate eta pixka bat, zapalkuntza isil bat ematen dena, hor gertatzen dena da, saltzen diete hemengo jendeari, euskera dela baserritaren hizkuntza bat. Eta Frantzia denez, modernitatearen hiria, lehen aipatu dugu Frantziako iraultza hori guztia, orduan hemen jendeari izaten zaiona da, bigarren mailako biztanleak zarete azken finean, frantsesa ikasi behar da moderno izateko, frantsesa izan behar da munduaren ikuspegi on bat izateko, eta bar, eta bar. Eta horan, familietan mezu hori oso ongi sartzen dute zoritxarrez. Eta badago, batez ere 60. hamarkadan umeak diren belaunaldi bat,
horiek ez dute jaso euskara. Orain, lehen mundu gerra pasatzen da, bigarren mundu gerra pasatzen da, berrogei, berrogei tamar hor sortzen dira ume batzuk, ume asko hoietan, nahiz eta gurasoek euskara jakin. Biek, euskaren transmisio ez da ematen, hor, gizarte rural bateko pertsonak edo direlako. Eta horrek egiten du asko gutxitzea, hemen adibidez, eta hori bai da deskubritzen duan gauza bat, hemengo euskaldunek herrietan ikas hitz egiten dutain artean. Ez, han laudion zuka hitz egiten dugu guztiok, guztiok ikasi dugulako esko, ikastolan, edo gure gurasok ikasi dutelako aikan, edo euskaltegi baten, edo oso gutxik jaso dugu euskaldun zahar ez dut maite deitzea, baina euskaldun zahar batzuen euskara. Hemen transmititu da hori, eta orduan orain gaztek ikasitze egiten dute, horiek etxean ikasi dute, baina gero ezta gutxiago dira. Eta egia esan, zenbaketa bat egiten badugu zenbat euskaldun gauden, asko ez gara. Eta belaunaldi zaharra hilko denean, geratuko diren euskaldun asko izango dira bakarrik eskolan ikasi dutenak. Eta hor egongo da kriston erronka hemen. Hor egongo da kriston erronka. Eta erronka horrekin guztiarekin, orain nolabait AEKaren edo korrikaren edo lurralde osoaren aitortza jasotzeak zer suposatzen dio Euskararen aldeko mugimenduari iparraldean, ipar eskolarrean. Nire lankide batek adibidez horre, Einaute Elosegik, bera da azterketak euskarazen eta burubelarri dagoen gizon bat, eskertu du eta esan du ore bat dela guretzako errekonozimendu jasotzea. Eta egia da, ore bat da. Hore bada azken finean, ez du esango garenik arabar bezala jada, arabar bezala jada, ez dakit, bigarren mailako euskalduna ez naiz inoiz sentitu, baina ulertzen duzu zutu esan idan, ez? Bai, bai, bai. Pixki... Batzu gaudela periferian, Euskal Herriaren vale, periferian bizi gara. Ba, periferia batetik beste periferiara etorren naiz ni, esango dugu, eta orduan hemen periferia honetan, badago, ara, badago hegoalderekiko ere, ez dut esango, orain gutxitu den zerbait da, orain distantziak gazten artea egin zentzu batean laburtu dira, baina garai batean bazegoen, borroka armatu garaian, eta garaioetan agian bazen ere, ea nola iparraldea astua bazen, hegoaldetik, sentsazio hoiek, bazegoen agian. Eta nola hegoaldeko etortzen diren gure gana, guri izatera nola zer egin behar dugun, gauzak nola egin behar ditugun, eta sentsazio hori egonda, hemengo gizartearen parte batean, eta orain, gauzak ematen du zentzu horretan lasaitu direla, eta baina hala ere eskertzen duguna edo eskertzen dena hemen bada, kasu ematea behingoz edo kasu ematea iparraldean egiten denari. Zenta, euskaren egoera hemen ez da batera erresa. Eta ez da batera erresa, Araban ez da batera erresa, argi dut. Baina Arabak, baina behintzat EAek baditu, ez dakit, babes legal bat behintzat badu, ez dakit, zapaltzen duen Espainiako konstituzioen ere, hori da gure babesa. Gero badakit, azken urteetan gertatzen ari dena, han ere, euskara eskakizunak ofizialak izan arren, ez dira respetatzen, euskararen egoera ere hor uste dut. Bai, oldarraldi bat dago indarren aldetik. Baina, bai, esaten duzuna, berez, konstituzioak jasotzen du legalki existitzen direla gutxienez. Hori da. Zean ez da hori ere. Hori da, eta bintzat, egiten dena hor, naiz eta gero badakigun zer dagoen, baina D ereduan ikasteko eskubidea badago, aur guzt, ez dakitzen baten proportzionalki han, baina D ereduan euskara entzuten dute ikasle gehienek. Ume gehienek euskararekin kontaktu du, hemen bakarrik laurden bat. Eta oso gutxi da laurden bat. Eta gainera laurden horretan ikastoletatik ze, egiten da publikoan ere, baina ez da berdina. Transmisioa ez da berdina eta ez da transmititzen. Hemen guk ere transmititzen dugu euskal kultura, euskal historia, nondi gatozen, zer garen, zer gaitik gauden oraindik hemen. Baina gero ez da jende gutxiago kentzungo du mezu hori ere. Edo, jende oso gutxi kentzuten du mezu hori. Han bermatzen da gehiago zentzu horretan. Eta orduan hori bada diferentzia bat, eta berme juridikoik ez izateak, eta zuk esan duzun bezala, Europan ere ez du onartzen Frantziak hizkuntza gutxituak dituela, ba horrek beti jarriko du hemen euskera harin mutur gorri batean. Zenta nahi dutena egingo dute gurekin. Bentsat, legalki nahi dutena egin dezakete, gero ez dute egingo. Bai, resistentziarik ez badago egingo dute.
Egingo dute, hori da. Eta orduan, bai, artikuluan aipatzen duen adibidez orain, nola etxe bizitza gehiago eta ez dakiz zer, da hemen egon da mugimendu handi bat, han ez dena egon, realitateak ez baina direlako argi da. Eh? Lehen aipatu zuk turismo eta hori guztia, hemen egon da kriston borrokak turismoaren kontra. Kristona, ez nahi dut. Gertatu izan da, Frantziako jende aberats batek etxe bat egitea, etxe bat erostea, manifestazio bat 200 pertsona beretxe aurrean, eta joaten zen. Gero egon dira sabotaiak ala. Beste moduko gauzak ere egon dira, baina ez da egon, jendea etorri da, baina egia da orain, zuk ez duen duzu bezala, resistentziak aldatu dira, resistentziak egiteko moduak ere, eta horrek ekartzen du ere orain, ba nola, oldarraldi bat egiteko aukera dutela, ez dakit, erantzun gutxiago dutelako edo. Eta euskararekin argi dugu, ez badugu erantzuten, egingo dute gerozta gehiago zapaldu eta ba, lortu arte agian guzti zapaltzea. Erto, bueno, dena den, mezu baikor batekin amaitzearren, ez dakit nola prestatzen ari zareten orain korrika, zuen kasuan. Dobre, korrika atzo pasada kolegio paretik, Ah, bai. horre gaueko Irunetik atera da eta iparraldeko itzuli bat egin du eta hori, irudietan eta ez dakit norbait jarraitu duen zuzenean laudion, lankide asko eta egon dira atzo jarraitzen eta oraindik ere gaur goizean ikaslei eta erakutsiak izan zezkie bideo batzuk zenean, da igual, beste kolegio batetik pasa direlako edo, eta bai, korrika hemendik pasa da, ba, beti bezalin ilusio sartzen dugu korrika, nahi dut. Eta ara, hemen bukatuko da, eta horrek ikusiko da ea zenbat jende etortzen den, eta egun polit-polit bat izango da Baionan, zentagia da korrikak sortzen du hor zerbait, berezia da korrika, esango dugu. Eta ara, hemen jendeak hartu dugu gotxu, ba, euskal komunitateak eta euskarekin lan egiten dugun elkarteek bi urtetik behin bezala prestatzen dugu alik eta gogo handienarekin, ilusio handienarekin, pozik, egoera oso zaila da, baina, bueno, behintzate, baditugu ilusioak ez dizkigute kenduko behintzat. Eta gero badakit ere hor, igandean Baionan bukatuko da, festa handi batekin eta giro polita egongo da, badakit zuek sortzea duzuela ere, jaiegun batean pasatzen dela gainera goizez laudiotik, Bai. eta zuentzat ere kriston eguna izango da, imaginatzen dut, eguraldi hona egiten dizuen zuei, eguraldi hona egiten digun guri ere, eta ospatzen dugun korrika hau, noizbait, nik beti esan dut, noizbait korrika ospatzeari utzi beharko diogu ere, baina utzi beharko diogu irabaziko dugun egunean. Eta uste dut oraindik korrika asko ditugula egiteko eta kilometro asko, baina bueno, noizbait lortuko dugu eta hortan pentsatu behar da nire ustez. Bai, tipitapa. Korrika izaten duen moduan, Hori tipitapa. da, tipi txapa, baina nonbait eraldu arte, hori da. Erto, Jon, ba, mil esker, hausnarketa hau partekatzeagatik gurekin. Eta, bueno, ba, espero dugu laster zurekin berriro mintzatzea, agian beste kontu baikorragoa buruz. Ba, mi esker aukera hau emanik eta laster arte, ba, izan ongi eta goraintziak eta besarkada tango guztiei. Ale, ongi izan. Mil esker, laster arte.